Ondo. Daude. Kaixo, arratsaldeon eta ongitorri guztioi. Parentesi Festivaleko bigarren saio honetara. Lehenik eta behin mila esker, Koldo Mitxelena kulturguneaino gerturatu zareten guztioi. Baita ere, mila esker festival honen atzean dauden erakundei, Foru Aldundiko Kultura Departamentuari, Koldo Mitxelena kulturguneari, EITB podcast eta Podium podcasti ere. Eta noski, gaurko gonbidatuei ere, Ainhoa Vitoria Mondragon, Kaixo. Inigo Antxorregi diere, Arratsaldeon. eta Cristina Tapia Wifi. Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin zuen aurkezpenak egingo ditut. Oso. Horrela ez baldin baduzute hauetakoren bat ezagutzen, ondo ezagutzeko hasieratik. Ainhoa, zurekin hasiko naiz. Vale. Aurkezle eta irrati izataria aspalditik gaztean, inklusentzunezko komunikazioan lizentziatua. Eta 2021-etik EITB podcast plataformarentzat joko ona zuzentzen duzu. Olatz Salvador eta Loren Ekane Bilela Beitiarekin batera. Ondoren, Inigo, zuk, gidoilaria zara, idazlea eta telebistako kolaboratzailea ere. Gaur egun ETB bateko bi bazuek saioan diardu lanean, bai gidolari eta kolaboratzaile moduan. Korapiloak podcastaren gidaria zara, eta osasun mentalaren gai desberdinak jorratzen dituzu podcast honetan. Gainera, Agifes elkartearen kazetaritza eta buruzasuna saria jaso berri duzu, zorionak. Eskerrik asko. Eta gero nire minaren etxea idatzi duzu, elkarrak argitaletxeak kaleratua 2022an. Eta ondoren, Cristina Tapia, zu ere, kazetaria, komunikazioan, produkzioan eta kultura ekimenen kudeaketan espezializatua. Esperientzia dezu ere prentsa idatzian, albisteak, erreportajeak eta elkarrizketak egin dituzu. Eta baita ere online proiektu koordinatzaile gisa aritu zara. Ulu Median ideian eta sorkuntzan eta ekospenean zabiltza, eta Arrezi ikusezina podcasta zuzendu duzu eta aurkezten duzu. Eta gainera, Onda Sarian aipamen berezia jaso dezute Ulu Mediak, beraz zorionak baita zuri ere. Eta galderekin hasi baino lehenago, suposatzen dut kuadernoak hartu dituzutela denak, beraz, elkarrizketa edo mahai inguruan zehar zalantzarik edo galderarik okurritzen baldin bazaizue, horretarako daude, beraz, apuntatu. Eta, Parentesi Festivala, Muriel Rakaizeren The Speed of Darkness zen agertzen den esaldi hontan dago oinarritua, ez da? Mundua historioz egina dago eta ez atomoz. Eta egia da, zuen podcastetan kontatzen dituzuen historiak, edabietan agian ez dutela presentzia handirik, indarra handirik, eta edo askotan ere, historia oso hondien zati txikiak ere badira. Baina nire ustetan, oihartzun mediatiko hori ez edukitzeak edo historio hegemoniko hietatik ere kanpo egoteak, horrek ez ditu zuen historiak txikiago egiten. Eta egia da ikusi dudala zuen artean, egiten duzutena dela, beharrezkoak diren testigantzak eta hausnarketa konpartitzen dituzuela zuen podcastetan, baina oso modu eta formatu desberdinetan. Beraz, oso beharrezkoak zareten bosgoragailuak iruditzen zaitzaretela. Eta, galderekin hasiz, jarrekin nahiko nuke, zuen hasierak nolatan hasten zarete podcast bat egiten. Zurekin hasiko naiz, Cristina, urruti zaudelako. Nolatan erabakitzen duzu, Irunen muga gurutzatzen duten pertsona migratzaileen historia kontatzera eta beraien inguruan ere aritzen diren pertsonen historia horiek kontatzera? Gauza oso natural edo simplea izan zen gure kasuan. Ni berakoa naiz,
eta nire aizpa Urruñan bizi da. Orduan, berakoa izan arren hemen bizi naiz, orduan triangulo hortan bastante mugitzen naiz, ez Urruña, Bera, Donosti, eta ikusten duzun gauza bat da. Pertsonak karretera bazterrean, Irunen plazan, eta bueno, ikusten dituzu albisteak, irakurtzen dituzu albisteak, baino urrun, ez? Baino ja, zuk zeuk ikusten dituzunean pertsonak eta nolabait eragiten dizunean errealitate horrek, beste modu batera ikusten duzu edo hasten zara horren inguruan pentsatzen, ez? Eta bulegoan bota nuen, hori, aspaldi hontan ikusten ari nintzena, eta gero nire koñata mendien ibiltzen da zaldiekin, eta ikusten zituen menditik pasatzen, eta leku ezberdinetatik hasi zitzaidan iristen historioa, ez? Eta nik bota nun besterik gabe, komentario bat bezala, baino beraiek historio bat ikusi zuten hor, eta orduan egin behar dugu zerbait horren inguruan, ez? Hola, presarik gabe, helbururik gabe, baino guazen astera grabatzera gauzak, eta horrela hasi ginen. Noiz gertatu zen, noiz izan zen hau? Hau hasi ginen grabatzen, lehenbiziko grabazioa okerrez banago egin genuen duela 2 urteko abuztuan. Bale. Hasi ginen, bai. Eta zenbat iraundu ekoizpenak? Urte terdi egon gara grabatzen. Hasieran hasi ginen grabatzen, oraindikan jakin gabe zenbat kapitulu izango ziren, ze struktura izango zuen, pixkat sobre la martxari ginen egiten, ez? Ze pertsonaiak ere ez genekien momentu horretan aurkituko genituen edo ez. Orduan hasi ginen grabatzen, pixka bat, helbururik gabe ez, helburua bagenekien zein zen, hori azaleratu eta hori kontatu, baino bai jakin gabe zer aurkituko genuen bidean. Ze hasi ginenean guk nahi genituen migranteak, eta migranteak bai, baina oso zaila da, eta ez da joan eta kaixo egunon guazen 2 orduko elkarrizketa bat egitera, batzuekin hitz egiteko pasatu dugu denbora asko, batzuekin azkenean ezin izan dugu grabatu, hitz egin bai, baino grabatu ez, beste batzuk grabatu ditugu baina ez ditugu sartu, hor lanpila bat egon da, eta ez da beste elkarrizketa bat egitea bezala, kirolari bat, musikari bat, edo orduan gaia komplexua zen eta produkzioare komplexua izan da. Bai, azken finean soinu dokumental bada egin dezutena. Bai, hori da, orduan, denborarekin egin dugu, denbora behartzuelako honek. Bestela, izango litzateke beste gauza bat. Bai. Inigo, zure kasuan adibidez, ITB-en egiten duzu lan, gidoegintzan, kolaborazioak egiten dituzu, eta formatuzko paperean ere aritu zara liburu bat idazten. Zergatik edo zer bultzatu zituen podcastgintzara salto egiteak? Nire kasuan etzen, nire erabakia izan zen proposamen bati baietz esatea, ez? Etzen nigandik jaio. Bibazuekeko jendea etorri zitzaidan esanez, bibazuek bertan osasun mentalari eskainitako atal bat nahi zutela egin, eta gero ondoren programan biltzen genituen testigantzak baita ere podcastera eraman, ezta. Eta nik baietz esan nion, ze banuen gogoa elkarrizketatzaile rola probatzeko. De hecho, pandemian zehar nik denbora horrekin bete nuen jendeari elkarrizketak egiten. Eta esaten nuen, egun martean modu profesionalako batean hau egin halko banu, gustatuko zitzaidan. Orduan, baietz esan nion proposamenari bi arrazoiengatik. Alderdi pertsonal horrengatik, elkarrizketatzaile moduan neure burua probatzeko gogoa nuelako, eta beste alde batetik, garrantzitsua iruditzen zitzaidalako osasun mentalaren barruan dauden gai desberdinak publikoari helaraztea. Eta gainera, bi bide edukitza horretarako, bai telebista eta bai podcasta, kasu honetan podcasta ari garela, sekulako aukera iruditzen zitzaidan, bai. Aurrek urtean grabatu zenuen podcasta, eta lehenengo denboraldi bat du oraingoz, ezta? Bai, lehenengo denboraldiak irauntzun, urria amaieratik, abendua amaiera arte, bai. Oso ondo. 12 atal.
Eta, bueno, Ainhoa, zure kasuan, da azkenean, bueno, zuzatoz gazteatik irratiaren formatu klasiko batetik, ez da? Eta nolatan erabakitzen duzu podcast batekin hastea, eta ze diferentzi topatzen dituzu irratiarekin? Bueno, ni hasi nintzen hori, irratian, gazteak gainera, irrati formula, saio gutxi ditu, orduan, ez dauken olako margenik bez, nahi duten egiteko eta hori dana, ez? Eta, enkargua izan zen, hori garto jakon bezala. Enkargua, Xabi Dontzelen partetik. Aurretik ibili nintzen podcast batzuk egiten. Jola Marka orduan zen koordinatzailea eta berak proposatuta ikusten zauelako podcast gintza nahiko, bazetorrela. Eta orduen apustua izan zen. Gaztean hasi ginen olako podcastak ziren irrati formulan iten ginen hori, pixkat formatu horretan mantendu, nik ere kixen nola egin. Zer egin got, egin dut eitzen dakiteton hori, grabatuko dut, eta gero jungo naz aldatzen, eta gero ikusten duzu zer behar dagoen. Eta nire ustez aldaketa da podcast batek ematen duzela patxadaz iteko aukera, ez? Gidoia asko zobeto lantzen da, guria dalako irrati formula orduan improvisatzen dozu asko, eta hemen dana prestatu behar dozu, historia kontatu behar dituzu. Orduan hori emondozta niri podcastak eta geroia joko hona iritsi zen. Azkenian eredu horrek ikusten dozunean funtzionatzen dauela, estirando el txikleek lortu zauen bezala, gero ikusten da, ostras, honek funtzionatzen dau. Igual ekartzen baitugu euskal musikariak, emakumeak eta eurei ematen batziegu eurentzako tarte bat, azkenian ikusten dozunean funtzionatzen dauela orduan, ez? Basatoz, igual gurien behin geike. Eta guri hasi izan pixkat euskal musikariei edo tartea eskenita emakumeei kasu honetan, eta Olatz eta Lorekin akordatu zen Xabi, eta holaxe hasi ditzen, eta niretako izan zen goxoki bat. Goxoki totalaz, Olatz eta Lore niretzako ziren, die, referente. Zenituen aurretik? Ez, gainera, Olatz pixkat gehitxu ezagututa, justo orduen txe diskoa atarata, enamorauta ninguen bere diskoakin, imaginatu, Eta gainera idatzi notzan, Olatz polita, ez dakiz zer. Eta gero, handik hilabete batzutara, berakin hasi nintzen grabatzen, niretako izan zen, wow. Eta Lorenekan ebe, gauza bera, belako niretzako zen, kriston taldea orduan. Ikusten dozu gero, eurak ez, zuretzako erreferentiak izan dien musikariak gertutik eta euren istorioak entzuten dituzu. Eta hori da plazerra ondisa. Ja, gainera igual horrelako musikariak ere ikustea, berez beraien eszenatokia ez den espazio batean ere. Roletik kanpo, bai. Baina nire ustez oso interesgarria da hori, profesionalak ez dien pertsonei be aukera ematia, ez da? Ze oso gauza interesgarriak dituzte kontatzeko, eta horrentzako hasiera izan zen, ostras, zegin biot, eta nire gauzetaz zegin biot, ez dakit, eta behitu azkenian posposidaz. Claro, gonbidatuak, ez da zuen kasu, zuen podcast edo proiektuetan gonbidatuak dira nahiko klabe. Kristina hasi zara den komentatzen, claro, zure podcastaren protagonistak ez dira edo non topatzen, gainera oso egora berezietan dauden pertsonak dira, nola jartzen zara kontaktuan pertsona hauekin, gero, inguruan lanean dabiltzen pertsonekin, unibertsitateko irakaslekera parte hartzen dute, podcastean, hor badago, abaniko oso zabal bat, partaide ere oso desberdinekin. Nola antolatzen duzu partaide guzti horien festa hori? Alde batetik, normalenak edo errexenak, testu ingurua ematen dizkiguten pertsonaiek dira, ez? Unibertsitateko irakasleak, soziologoak eta horiek, errex eta elkarrizketa normalak izan daitezke, ez? Beste partea eta guretzat zentrala zena ziren migranteak. Baina, klaro, konturatu arte ere, ze momentutan dauden pertsona horiek hemen Irunen guri ere kostatu zitzaigun denbora pixka bat, ez? Guretzat hau joko bat da, ez? Kazetaritza, disfrutatzen dugu, ondo pasatzen dugu, baino
Goazenean horlako pertsona bati elkarrizketa bat egitera, bueno, nahiko egoera berezia sortzen da. Orduan esfortzua izan da guretzako, noski batez ere beraientzat, baina guretzako ere bai gogorra izan da. Eta hasieran, bueno, elkarteen bidez, noski, lehenbiziko hurbilketa bat, askotan hitz egin izan dugu beraiekin lehenbiziko grabatu gabe, norbaitekin beti ondoan, seguruago sentitzen zirelako, eta gero beste askotan, bueno, naiz eta beraiekin asko hitz egin, ez dugu lortu baimenik hori emititzeko. Eta egia esan, bueno, hurbilketa hori nahiko zaila da, ulertu behar dugu, beraiek momentu oso larrian, oso kritikoan daudela justo hemen Irunen, daude azken pausu hori emateko puntu-puntuan, eta bueno, gogorrena igual egin dute, baina justo daude momentu batean, non, bueno, elkarrizketa bat, bueno, pues, izan daiteke gauza bat beraientzat barrutik hausten dituena, ez? Eta orduan entzuten da, momentu batzutan nola hausten ari diren pertsona hori, ez da? Bai, zegukoaz, bueno, saiatu gara ez zaurian gehiegi arakatzen, ez? Baina, bueno, galdetzen dezunean nolakoa izan da zure bidaia, bueno, historia batzuk oso gogorrak dira, ez? Oso gogorrak. Eta zuretzako pertsonalki ere hori parean entzutea? Pues oso gogorra, bai, askotan pentsatu izan dut gelditu behar genuela. Ez zeukala, ezin nuela gehiago. Zorionez ondoan izan ditut beste pertsona batzuk nirekik grabazioak egiten, bueno, esateko hau beharrezkoa da, hau kontatu behar dugu, baina pertsonalki, bueno, lehenbiziko elkarrizketetan batez ere, etxera joaten ginen, gaizki. Gaizki, ze ikusten duzu aurrez aurre, hemen ondoan daukaguna, ez? Hemen ondoan daukaguna, eta gero galdetu behar didazu jendean erantzunari buruz, eta justu igual saltatuko dut pixka bat, baina jendeak esaten zian, baina hori hemen gertatzen da, hain hurbil. Eta bai. Bidazoan itotzen den jendea, ez da? Bai. Nik ez nekien honi buruz. Bai, eta hori jendearekin hitz egitea, bai, oso gogorra izan da. Eta ez dut fokuan neregan jarri nahi, beraientzat izan da batez ere gogorra. Ze kontatzen dizutenean, 2 urteko alaba hil zait itsasoan, eta pelutxea dauka helduta, eske zein da hurrengo galdera. Orduan, bueno, zaila da, baina eskertzekoa da, eman duten testigantza, izan dalako, bueno, izugarria. Imaginatzen dut, hor lanketa handia egingo zenuela. Inigo, zure kasuan adibidez, korapiloan, nola aukeratzen da nor kaskatuko duen osasun mentalaren korapilo hori? Zuk gonbidatzen dituzu, zuk jasotzen dituzu denetik pasazait. Eskaintzak. Denetik pasazait. Bueno, ni hasi ginenean gai zerrenda handi bat egin nuen. Gai batzuk nahiko, bueno, errazak ziren komila artean, bueno, egia da, depresioa bezalako gai bati buruz, antsietatea, igual hitz egiten da eta gehiago hitz egiten da, edo elikadura jokabidearen nahasmenduak ere bai. Noski, sartzen zarenean ja terreno baten non gaiak diren eskizofrenia, nahasmendu bipolarra, brote psikotikoak, alkoholismoa, alkoholismoa ere asko kostatu zait. Eta, bueno, hor, biltzen naiz, astero grabatzen dudan gauza bada, ez? Orduan, noa, bai programak eta bai podcastak txurroak bezala ateatzen, eta batzutan jo behar dut ezagunengatik, ze pasa zait, ezagunengatik salbatu ahal izatea programa bat, entzun dudalako ezakin nun, edo nire psikologa ere egarri nuen, pentsa. Baina pasa izan zait baita ere, gaiak ni aurkitzea, beste persona baten bitartez, ez? Goratzen adibidez, brote psikotikoen gaia landu nuenean, kolaboratzaile bati eskerri izan zela, esan zela, gaizu, ni daukat ezagun bat brote psikotikoak izan dituena. Eta nik, no jodas. Eta, ze, klaro,
ez da gai bat edabidetan asko landu dena, pelikuletan bai, eta modua beste ez da bida bada. Baina hori, bizi irauten, pixkat, baina guztua baitzakin baita ere, Baitzi, gai asko gaina nahiko tabuak dira gaur egun, naiz eta igual, hainbat zirkulotan edo, laguntaldeetan edo alditugun hainbat gauza eta komentatu, baina egia da, ez da, daudela hor, IES adibidez, suizidio ere, oraindik nahiko tabu direla gure gizartean, eta horrei buruz ere lehenengo pertsonan kontatzea eta publiko egitea ere, imaginatzen dut, ez dela, gonbidatuentzako ez dela... Ez da erreza izango. Sekulako ariketa egiten dut ez, gaina egun batean bi elkarrizketa mate dizkiate, lehenengo telebistarako eta gero podcasteako, orduan da esperientzia berbizitzea bi aldiz, ez da? Zein da, abantaia podcastaren zat, behin ja telebistan egiten dutenean, lasaitu egiten direla. Eta gero podcastean, intimitate horretan eta lasaitasun horretan, askotan gauza gehiago eta guzti kontatzen dizkiate. Baina nik uste dut bai dela ausardia ariketa oso handi bat. Naiz eta orain, gehiago ikusten ari garen gai hauek erabidetan, ez? Eta imaginatzen dut ere agian gonbidatu batek ere ikustean norbait ezaguna gai konkretu bat buruz hizketan ikusteak ere agian animatzen du, efekto llama dau edo sortzen duela, ezta? Agian jende gehiago animatzen dela ere horrelako kontoi buruz hitz egitera. Bai, hori da, eske pasatzea baita ere zenbait jende esatea, oraindik ez nago prest, baina gai honekin asko identifikatu naiz eta gustatuko zitzaidan joatea edo Xabi Fernandez etorri zanean ere, berak eskatu zidan, nahi zuela elkarrizketa eman, ez? Eta, eskerrako lako jendea dagoen, ez? Piskat, beste batzuengatik tabu hori urratzeko ausardi hori duten. Aldi berean askatzaile izango da eurentzat. Nik uste du bai ez. Zagit, hori botatzen duzu, publikoki kontatzen duzu, eta tabua izan dena zuretzat, eta kontatzea oso modu ausartan gainera, baina iruditzen badala baita zure historia kontatzeko modu askatzaile bat. Bai, pasa naiz hortik eta bada askatzailea, bertigo handi ematen du, baina askatzailea bada. Eta gainera nik uste dut entzulearentzat ere oso garrantzitsua dela horrelako historiak ere entzutea, azken finean gertatzen dira gure inguruan, eta askotan ez dakigu ez da nola erantzun, ez da nola tratatu horrelako arazo batuen pertsona edo gaixotasun bat, edo duena norbaitekin nola tratatu, uste dut horre ere oso didaktikoa dela korapiloak, ez da? Gerrik asko. Eta zure kasuan, Ainhoa, joko hona hasi zen, zue hirurok batera, ez da? Bai. Formatu bazen, gainera, formatu ere zuek pixkat ezberdina zute, hau da, bideoan ere podcasta hori da. Eta nolatan hasi zineten gonbidatuak ekartzen? Nola dago aldaketa hori? Lehenengo denboraldixan egisa da musikan igual gehiago zentratu ginela, eurak biak musikariak izan da, pixkat musika munduan suertatzen dien, esango dugu, suertatzen dien kezkak eta hausnarketak eta horri buruz hitz egin ginen. Baina gero egia da, bigarren denboraldi baterako esaten ginen igual beste gai batzuk interesgarriak die jorratzea eta igual gai bakoitzean beste pertsonaren bat ekarri, hortaz gehiago hitz egin aldozkoenak eta orduan horregatik erabaki ginen pixkata hunditzia eta gero Andrea Aranburu ekartzea eta saioak hartu zuen beste formatu bat, beste ahots batzuk eta emakumez osatutako ahotsak kamarak danak die emakumeak eta hori izan apustua baita. Eta hori pixkat gaiak ziren guri begertatu izan jaku, hilekoari buruz hitz egin nahi ginen. Eta batzutan esatezu, famatuetara, famatuak, zintzu di, euskal musikariak, aktoreak eta bestia. Eta zain nionez, hilekoari buruz dakien pertsona bat ekarriko dugu, eta berak, Veronika Satruztegi gonbidatu ginen, ez da ezaguna, baina asko ikasi ginen berakin, eta igual hori, bildur hori, eta espada ezaguna igual ez da
jendeak ez dago entzungo, ez dago ikusiko, ez dauke zer ikusirik, ez? Eta pixkat hori askatu behar dugu, eta hilekoan saioakin asko, bueno, ikaragarri izan zen. Eta polita da baita, musikari buruz aritu ginela lehenengo denboraldian, eta gero konturatu garela kirolari buruz hitz egin dugunean, edo aktore mundua, eta, bueno, kultura, eta danetik, ez? Gai guztietan, beti azkenian eurak lore eta olatz, beti topatzen da biela komunian dauen zerbait gonbidatuakin. Eta ez da, niri iguala paseta jat. Musika munduan gertatzen jakon zerbait, eta kirolan gertatzen jakon, Karmelei Sazolari gertatzen jakona, iguala da. Emakume izateagatik, ez? Orduan, hori, ez dakit, interesgarria da. Orduan, gaiak, batzutan pertsona bat interesatzen jakulako, diskurtso interesgarria daukelako, eta bestetan, Eta hiruron artean erabakitzen duzute gonbidatua, edo proposamenak ere egiten dituzue? Bai, horre juten gara galdetzen egiten dugu zerrenda bat, Andrea bebai, laurok egoten gara hortan, produkzioan, eta bueno, zerrenda neko handi bat lortzen dugu, eta gero Euskal Sortzaileei tarte bat eskaintzen dugu Andrea Aramoren kasuan, eta hor boi polita da Euskal Sortzaileak ari diela guri idazten, guk proiektu daukeu, igual interesatzen jatzue, eta bueno, polita da baita jasotzea feedback hori jendian partetik. Ongi, eta zira batean komentatzen duen formatuaren asuntoa, ezta? Bueno, bai zaretela bozgora gailu batzuk, baina soinu hori kanpora bidaltzeko oso sistema desberdinak eta ekoizpen desberdinak erabiltzen dituzue. Zure kasuan adibidez, Kristina, bueno, arrezikusiezinaren atzean dagoen ekoizpen lana da barbaridade bat, eta entzuten denean gainera soinuaren kalitatea, korteak, doblajea ere hor dagoen lana da, hori, zenbat urte terdi esan didazu, nola da podcast honen grabaketa, muntaia, eta gero sareetan eta plataformetan, nola da prozesu hori? Luzea, oso luzea. Grabaketak oso luzeak, ze esan bezala urte terdi egon ginen grabatzen, eta bueno, denbora hori pasa genuen Parisera joan ginen, eta bueno, hori horrela izan zen urte terdiko lana. Gero gidoigintzako lana handia dago, hor bi gidoigileak aipatu behar ditut, Martin eta Xabier Etxeberria. Bueno, beraiek gidoi bat idatzi zuten, gero gainbegiratu genuen, forma eman, garrantzitsuak ziren gauzak guretzako azpimarratu, ze ordenetan izango ziren kapituluak ere, bueno, eztabaidatu genuen gure artean, eztabaidatu dugu asko gure artean gauza guztien inguruan, ordena, kapituluak nola antolatu, pertsona bat izango zen ardatza kapitulu bakoitzean, edo pertsona bati emango gerion aria kapitulu guztietan, hor erabaki pila bat hartu behar ziren, eta pixkanaka joan ginen puzlea osatzen, ez? Gauza batzuk, eta gero hasi ginen montatzen, gidoi horren gainean. Egia da, gero, justu azkeneko ikutioak ematen ari ginenean, gauza batzuk gertatu zirela, gertatu zitzaizkiela gure migrantei, eta, bueno, gauzatzuk sartu genitun, azkeneko kapituluan, beste batzuk ez, historia distorsionatzen zutelako, eta azkenean gauza, bizitza doa beste alde batzuetatik, eta erabaki genuen hor uztea. Eta bai, lan handia izan dugu, hori gero bikoiztaien laguntza izan dugulako, El Muro Invisible gaztelaniaz dagoelako ere bai, eta dena itzuli behar izan dugu gaztelaniara, ze agertzen diren pertsonak hitz egiten dute frantsesez, euskaraz eta gaztelaniaz, eta hori dena pasatu genuen euskarara, eta hori dena pasatu dugu gaztelaniara, eta bueno... Horrela handia dago, ez da? Bai. Gainak, nire entzuterakoan, frantsesa dira, baina gaztelaniaz dira, baina euskaraz ere orduan... 3 bertsio daude. Originala, esan dezagun, non ofa hotxa euskaraz dago, eta gero pertsonajeak hitz egiten dute erderaz, gaztelaniaz, euskaraz eta frantsesez, eta gero dena dago euskaraz, eta dena dago gaztelaniaz, beraz. Hor, pixkat bati burrillo izan genuen momentu batzutan, ez genekin zeinari zen nola, baino bai, azkenean, eta frantsesez ere egoteko asmoa badago.
eta, bueno, horrela pasa dugu denbora. Eta musikak ere badu garrantzia... Bai, musikak ere badu garrantzia, eta hori izan zen beste kasualidade bat. Justu ari ginenean, uste dut, azkeneko grabazioetan edo, Willis Drummond taldeak argitaratu zuen Bidasoa izeneko kantua, eta entzun genuenan, esan genuen, guretzat egin dute. Eske, klabau. Pentsatzen nun agian zela enkarguz egindako soinu banda? Ez, kasualidade bat izan zen, eta letra eta dena dator guztiz bat gure podcastarekin. Eta esan genien bitu, eske gu ontan gabiltza, ez zeruditzen zaizue erabiltzen badugu gure sintonia gisa eta bueno, arazorik gabe, eta bueno, perfecto, etorri zitzaigun eta erabili genuen beraiek oso eskuzabalak izan ziren eta bai. Ze ongi. Aldiz Inigo, zuk grabatzen duzu, bueno, telebistako elkarrizketaren ondoren grabatzen duzu podcasta, eta lehen denboraldia, bueno, karo, zuretzako ere kontu berri bat izan da, lehenengo denboraldia amaitu duzu, bueno, urtarrilean amaitu zen, eta imaginatzen dut, horrelako elkarrizketak egiteko ere, bueno, ekoizpenak kasike gehiago dela mentala. Prestaketa... Ekoizpen mentala, kontzeptu mentala oso... oso azerta bai. Bai, ez da? Ze azkenen jorratzen dituzun gaiak eta gonbidatuak ezin zara... De repente joan goiz batean eta kaixo unon hitz egin hone buruz, ez da? Bai, eta gaina kasualidadea edo ez, ez dago gai harinik. Ez dago, behin saiatu nintzen. Ez duzu treguarik zuk. Ez daukat. Behin inkluso saiatu nintzen, gai harinago bat hartu goet, terapiak eta barreterapeuta bat ekarrek edo. Eta nintzen fitxa egiten telefonotik, aste oso bat izaten dute elkarrizketa prestatzeko, eta fitxa egiten hasi nintzen, eta noiz hasten da zure historioa. Eta esaten dut, nire historioa hasten da, nire emazta hiltzen denean. Eta esaten dut, errespetu osoarekin ez, nahiz hortazari, baina bai, dene dute zerbait, eta nire azkenean naiz pertsona bat, nire esperientzia bat izan dudana, eta antzekotasunak, gaia dena dela, antzekotasunak ikusten ditut, eta horrek askotan eramaten hau, neurea berriro bizitzera, ez da? Eta, nik grabaketatik resaka emozionalarekin ateratzen naiz, baina momentuan janago, ze oso gai zaiak eta gogorra dira, ez? Baina, esan ez duna, ekoizpen mentala, psikologoarekin, autozaintza askorekin, eta, empatiarik eta bai, ez hori hortan nengoen pentsatzen ez da, Kristina, zuk ere agian elkarrizketa horiek ere egiterakoan, behar dezu horrelako empatia eta gainera, sentsiblea gara, ez da, eta hor ere agian ez derrumbatzea edo hor mantentzea ez da, ez du erreza izan behar. Ez da erreza, baina, sorteduna naiz, babes asko dakat, bai lanean bertan, bai lanetik kanpo, eta partekatu ditzazket, ez, nire miseriak. Eta, laguntza hori duanez, aurrera egiteko ere errazago izan da, eta gero hitz egingo dugu feedbackaren inguruan, baina feedback ere laguntzen du. Bai, gainera, eta mantentza ere zure burua barrera hortan, ez da? Distantzia hortan, ez, jareta, bai. Bai, azkenek hori. Agian ikusiko duzu zure burua hainbat historiotan, eta mantendu zure rol horretan, eta jarraitu elkarrizketa hori. Bai, eta Ainhoa, zu, bideo podcasta egiten dezute zuek, hau beste nivel bada ere. Bai, egia da gukolako gai sakonik ez dugula bestela imaginatu. Egongo gitzen dana, triste horpegi batekin egia da, gogorra izango dela. Eta, bideo podcastana gure kasuan da, pixkat... Hasierako erabakia ere hau. Bai,
Bai. Bueno, gaztea, oin azken aldian asko gabitz esaten, gaztea ez dela irratia bakarrik, unibertsoa dela. Eta unibertso horretan, irudia be badau. Eta orduan, bai, apustu bazan, YouTubeen erakustea, eta, bueno, pixkat... Ideia horrekin zer moduz? Nik ondo daroiet, bai. Ondo, bai, hombre, batzutan, bai, bueno... Igual batzutan bai faltan botatzautela, podcasta, esatzen jo, igual musika tartean sartuta, eta ez dakit, ez dako jaten, baina YouTubek ez dago guzten, musikari jartzen, orduan, hor arazoak ditugu. Orduan, bueno, bai, aldortatik, baina aurpegia erakusteana, bai, auki ditugolako konflikto batzuk eta makillatu ez makillatu eta zagatik nien az makillatzen eta hori gertatzen da, aldatzen ari da hori ere bai eta hori gustatzen jat baita, beti nesken kasuan gertatzen jaku, telebistan agertu behar zara, YouTubeen agertu behar zara, makillatu behar zaitu eta gainera ondo makillatuta. Eta kasu honetan badaukegu aukera ez makillatu edo oso gutxi, bale. Eta hori polita da aldatzen ari dalako, eta, bueno. Eta zuzenekoak ere egin dituzue? Zuzenekoa, bai, zuzeneko bat egin dugu, Jimmy Jassen. Eta nolakoa zen zen esperientzia? Kriston esperientzia, oso polita izan zen. Gainera, bueno, gaia izan zen sexua. Orduan, bien, imaginau. Eta ez zauen kamararik, orduan ez zauen ezer, gertatzen zana publikoak bakarrik entzungo zauen, eta orduan neskak... Orduan ez audiorik, ez bideorik? Ez audiorik, ez bideorik, ez. Hori izan zen, Jimmy Jassen. Jokona efimero bat izan zen? Bai. Pribatua? Pribatua. Honintzen behita gonbidatu, oso, bueno, jokua monzozkun gonbidatua izan zen. Eta, bai, askatu inzien, gainera oso, bueno, danetik otatu ginen, bai. Jazo Las Vegas. Bueno, bai, alkoholik ez zauen. Baina, bai, oso polita izan zen, gainera akustikoa eskaini zabien olatzek eta lorek, biak elkarrekin, sekula egin barik, eta badugu gogoa, olako bat iteko. Baina hori, momentuan gertatzen dana eta kitxo hori be. Bai, espazio seguru bat ere sortzea. Hori ere bai, guretzako oso garrantzitsua zen. Irudian kasuan, bada beste handicap bat, hor geratzen dela, ez da? YouTubeen geratzen dela. Eta zuke esan aldozu zerbait, eta gero damutu, eta handik hilabete batzutara ikusi eta esan, nuke hola esango oin, eta hori gertatzen jaku. Eta hortxe geratzen da, eta norbaitek hartu aldau, eta meme batein, auskalo, zer. Auskalo, Twitter ikusita, zelan dauen. Eta horren bildurra be badaukeu momentuz ez jako bezar gertatu egia da, baina bai, bueno. Joan gara ere, joan zarete ja dagoeneko feedbackaren kontu hau aipatzen, klaro, gai oso potenteak lantzen dituzue, nahiz eta batzutan hor alfombra azpian egon, baina imaginatzen dut ere, jendeak eskertuko duela hainbat histori ezagutzea. Kristina, zure kasuan adibidez, hemen alboan gertatzen den kontu bat da, eta askok ez dakigu ia ezer, edo migratzailek ez dute ere mikrofono bat askotan beraien bizitza kontatzeko edo elkarbanatzeko. Jaso dezute, ze feedback klase jaso dezuzuk? Bueno, batzuk, esango nuke bi multzo daudela, realitate ezagutzen dutenak eta ja sentsibilizatuta daudenak eta gustatu zaielako eta gustatu zaie podcasta, denborarekin landu dugulako gaia eta 6 kapitulu dira eta ematen dulako denbora pixka bat hausnartzeko eta hobeto ulertzeko egoera eta beste multzo bat eta ez txikia ez dutenak ideiarik ere. Zero. Osea, zero. Gertuko jendea, jende gaztea, jende heldua, ez zeuten ezagutzen. Edabidetan egia da agertzen dela. Agertzen da, igual justo norbait itotzen denean bidasoan, oso momentu puntualetan eta albisteak oso larriak direnean. Gero, egia da, badaude kazetariak
segimendu bat egiten dutenak eta hori ezin daukatu eta nahi izan ez gero irakurri aldituzu albistak honen inguruan eta badaude reportajeak ere bai. Baina daukagu nik uste dut gure buruan hau gertatzen dela Lesbosen, Zeutan, Melillan, orain Ukranian, baino Irunen, Irun 15 kilometrotara dago Donostitik, eta jende askok esan dit ez zekiela. Egia da gero, Irungo plazara joaten baldimazara, egunero goizeko 10etan biltzen dira Irungo Harrera sareko kideak informazioa emateko migrantei. Hor, egun normal batean bildu aldira 20-30 edo gehiago, ez? Eta gainera oso evidentea da migranteak direla. Eta jendea pasatzen da, osea, naiz eta horri izan ez ditugu ikusten ez da ere, ez? Orduan, bueno, ez dakigun honen inguruan edo ez dugun jakin nahi honen inguruan, ez? Beste gauza askorekin bezala, ez? Zenbat aldiz ikusten dugu jendeak kalean eskatzen eta ez dakit. Baina egia da, hurbildu, osea, entzun duen jendeak askok esan digute ez zutela ezagutzen historia hau. Horregatik oso garrantzitsua... Eta azken... orain, exacto ez dut esango zifra, baina azken urteotan pasa dira Irundiko 25.000 lagun. Ez da gutxi. Bastante, bai. Eta zure kasuan Inigo, lehen komentatzen zenuen ere. Jaso dezula... Anedota bat gogoratu zait, kasu estremo bat da, baina... Antzeman dut, nire inguruan behintzat, gertuko inguruan, edo behintzat jendeak idazten didanean, edo ezagutzen nagoenean, modu naturalago baten hitz egiten dela gauza eta ez? Eta inkluso lotxa gutxiagorekin. Anedota, abenduan analitikak egitea gintzen, ambulategira. Eta, deitu ziaten, ez dakize, eta ez dakit, 3 enfermera edo zeuden, da beste 3 paziente dola geunden. Eta behaietako batek esateit, zu telebistakoa zea? Eta, bai, eta, asko gustatzen zait, egiten denezun lana, pila bat gustatzen zait. Eta, ni pentsau, ni txisa eskuan, hortan, eta, eskerrik asko, eta, podcasta entzuten dut, eta pila bat gustatzen zait, eta gomendatu dien lagunei entzuteko, eta ez dakize, eta, eskerrik asko, eta, bapaten botatzeit, ni ere bipolarra naiz. Eta botazian, bere lankideen aurren, beste pazientez ezagun batzun aurren, botazian, holaxe, pum, munduko naturaltasun haundienakin. Eta esan nuen, wow, bai telebistako atal hori, eta bai podcasta izan badaiteke erraminta bat, gai hauek normalizatzeko, desdramatizatzeko, eta pairatzen duen jendeak naturaltasunez hitz egiteko, nahiz eta igual kasu estremo bat izan, zora harri. Eta gehien jasotzen duena hori da, identifikatuta sentitu direla X gonbidaturekin, edo inguruan badutela norbait eta orain hobeto ulertzen dutela bere egoera, edo eta esateko beira, nik ere laguntza behar dut. Eta, bai, hortarako balio badu, ongietorria. Bai, primera, noski. Eta zure kasuan nahi, no? Baita, feedbacka hori oso positiboa da. Ez beharrezkoa da, ontaz hitz egitea, niri bepasa aujat egia da. Eta asko gustatzegat baita, igual imaginatzen dut joko ona entzungo dauen pertsona dela, neska gazte bat, ez dakit, hori da nire buruen dagoena, ez? Ez jaten gustauko, baina batzutan hori pentsatzen dut. Baina gero konturatzen zara, jende nausixak behentzuten dauela, eta nire kasuan, nire amak esan zuztan, izarok behin kontatu zauen arrakasta daukenetik, konturatzen dela batzuk batzuntzat bere lagunak zienak, etzabiela ikusten hain ona edo izaroko arrakasta ukitzia. Eta, ikusten zauen arrakasta horretan edo ondo zauzenian batzuk galdu itxe dituzula, lagun batzuk. Eta nera amantzako, imaginatu, izarok hori kontatzea eta nera amak,
niri hori begartago izan jat. Eta hori, bai, nik hori askotan sentidu dut. Eta, joe, ez dakit, iruditzen jatu oso polita ez darako generazionala darako edo zein publikoantzat eta mutilek idazten dozkoenian asko postenaz. Mutil batzuk idatzi izan dozkoen. Eta orduen bai, baina bai. Imaginatzen zure, zuen gaien arabera ere, publiko objektibo bat edo badezutela, baina berez hori interesgarria dare bai hortik aratago joatea. Irakastea ere edo erakustea, gure burbuila propio hietan dabilen jendeari ere beste bizitza, beste ikuspuntu batzuk erakusten. Ni pixka pesimista naz, gure kasuan. Bai, iruditzen jat, ondion lan asko dauela. Mutilek joko ona entzuteko eta, lasai, konpartitzeko. Iruditzen jat, ondion ez dauela... Zentzu gehiago dauka gizonen artean. Erabiltzen dezuten informazioa eta testigantza egiten. Interesgarria da, eurek entzutea. Praktikagoa da. Guk askotan teoria badakigu, ez da? Bai. Eta gure artean hitz egitea oso ona da, askatzaia dalako, terapeutikoa bada eta konturatzen zara ez zauzela bakarrik, baina iruditzen jat ondion falta dela hori, askatzea eta mutilek entzutea eta emakumeek edo emakumeez osatutako saio bat gustora entzutea eta aitortzea entzutun dabela eta gitxo. Zenean gai unibertsal bat da. Alderantziz ez elitzateke gertatuko, guk ikusiko genuke gizonezkoa. Gu ohituta gazelako, emakumeak ohituta gaz, gizonezkoen saioak ikustera, ez da egon besterik orduan. Humore gila asko pasatzen zaie, emakumea direnean, emakumeentzako txiste gehiagik, gizonena unibertsalak, nik ulertzen dut ikuspuntu hori bai. Bueno, aldatzen dan. Nik entzuten dut joko ona. Oso ondo. Ez ditutera gentzu, baina hortan nabila. Instagrametik orduan, eskerrik asko DM bat bidali. Bai, idatzi, esan entzuten duzula. Bai, eta, gero, jakineko nuke ere, zuen lanak ere, imaginatzen influentziak ere baditu zuela, ez da, agian erreferenteak ere, zuen lana egiterako orduan. Agian ez da beste podcast bat, izan daiteke, zure kasuan, Kristina, adibidez, ereduren bat daukazu? Horrela eredu bat esateko izen batekin ez, baina ni informazio zalea morratua naiz eta gauza guztiak ikusten ditut. Irratian reportajeak, telebistan reportajeak, orduan hortik pentsatzen dut zerbait geldituko zela. Egia da denon artean egindako lan bat izan dela eta pieza asko osatu ditugu denon artean. Ni egon naiz prozesu guztian, baina egon dira gero gidoigileak, egon dira montatzaileak, grabatu dutenak eta bar, baina denon artean egindako gauza bat, baina egia da influentzia ez dizut esango izen bat, baina bai nire programa favorito da Informe Semanal, oso zarrunoa geldituko da, baina bai, horrekin hasi naiz. Bai, badu logika gainera. Zure kasuan? Nire kasuan, ni justu euskera zentzunun lehenengo podcasta barruan gaude izan zen, eta engantzatu nintzen hain zuzen ere, eta lehen esan diot zuen lankidei, oierrek duen gertutasun hori. Iruditzen zait oso elkarrizketatzaile ona dela. Eta ni podcasta egiten astera ninduanen, akorratzen nahi esaten nula, Oierra Arantzabalek duen gertutasun horren erdia lortzen baet, ondo jungo da. Ondo jungo da, ze asko gustatzen zait nola egiten duen. Honekin ez dut esan nahi, beha imitatzen nahi naizenik. Baina, erreferenteak deno ditu, azkenen. Eta gero, ukiet sekulako zortea baita ere, ze bi batzueken nengon, bi aurkezle puskan nago, gotesan da, bi aurkezle puskan alboan, diela Xabier Sukia eta Maialen Arzaius. Oso elkarrizketatzaile ona dira. Eta behaien alboan egon alizateak eta ikusi nola egiten duten, eta ni ere beraiekin elkarrizketa egiten egotea, oso ondo torri zait. Asko ikasi dut, eta podcasta egiten dudanean, 3 izen hauek aportatu didatena, praktikan jartzen saiatzen naiz, ezta? Eta zuk, Ainhoa?
Izen asko, bai, eta igual Espainitik batez be emakume asko, humoristak, oinu humoristak Espainian behintzat topera dabiltz, eta podcast guztietan agertzen die, eta bueno, estirando el chicle, saldremos mejores, Inés Hernández eta Nerea Pérez de las Heras, bueno, netako, bueno, referentea die. Eta ez dakit gero badau neska bat Judith Tiral youtuberra da, gero gainera badau, ez? Youtuberrekin lako... Bueno, emakumea oso interesgarria iruditzen jat, eta YouTubeen hasi zen, eta oin podcast batzuk dauzke, pare badauke, eta badau bat tenia la duda izenekoa, eta, bueno, elkarrezketa bada, berak gonbidatzen dau edonor, izaten da, bueno, pixkat random, jende ezaguna edo ez ezaguna, eta orduan itxen dagoena da, galdetu, oso modu, ez dakit, empatikoan eta batez be epaitu gabe. Orduan, bere jokurritzen jakon galdera danak batzutan diela, esatau, hau galdetuko zut, baina igual txorra da bada, galdetu behar dutzutena, eta modu natural hori asko gustatzen jat. Gero, egia da, bueno, hori berak dauke berezkoa, eta bueno, polita da ikustea. Baina, ez dakit, gero ez dakit, gopixatu, kopixatzen azten bazara... Seinale txarra, baina imaginatzen zera azkenean kontsumitzen baldin baituzu beste podcast batzuk. Bai, igual kontagiatu ditea zaitu ez, seguru baiet. Bai. Bueno, eta batzutan besteek egiten dutena hartzea eta zure modura moldatzea. Baita be, bai. Literaturan gertatzen da baita ere, hasieran nik uste dut ezin duzula ebitatu zure erreferentziak eta influentzia kopiatzea. Baina, naturaltasuna gustatzen jat, eta uste dut podcastek oin azken aldia mentzak badaukiela naturaltasun hori, eta igual telebistan ez zauena, ez, bere garaian, aldatu egin da baita telebistan, bai. Baina, bai, naturaltasun hori eskertzen dut eta igual, hori bilatzen dut. Bueno, ez dakit zuek galderarik edo apuntatu dezuten, kuadernotxo elegante horietan, ez? Venga. Jefa. Segundutxo bate, mikrofona emango dizute eta hortxe. Bueno, ni superfans klubekoa naiz, hiruen kasuan. Eta gutxi gora bera kontrolatzen ditut, ezta. Ainhoa, zuen kasuan, gai zailak, baina amableagoak izan dut. Bai. Baina Inigoren eta Kristinaren kasuan, miseria kontatu behar izaten dituzte. Eta aipatu dituzue, Kristina, zure kasuan, ikusi dituzu motxila fisikoak, jendeak alde batetik bestera garraiatzen ditunak. Inigo, zuk motxila mentalak esango dugu, ezta? Gonbidatuko duzue jendea miseria horiek entzutera? Momentu batzutan ikusten da baita ere jendea ez dagoela momentu hontan miseriak entzuteko. Nahi du morea gauza harinak, zu, Kristina, esan duzu, migranteak albotik pasa eta jendeak ez ditula ikusten. Esplikatuko diezue motxila horietan zer eraman zuen motxila pribatura? Joa, Ainhoa. Kaldea oso nahi. Erantzuna zaila nun bait, ez? Erantzuna zaila da, bai, baino... Bai, bati bat askotan nire kasuan bintzat, ulermen falta hori, bakardadea, bakardade horrek eragindako min horren zati bat, bai, pasatzain niri, zelen esan duten bezala, ez, batzutan haman komunean gauzak ikusten ditudanean, bai, motxila gertzen da berri, eta esate, garri, pertsona hona nahiz, eta hartu gizu pixkat. Bai, eskazkenean, empatiak hori dauka, ez da. Bestean larrua zalean jartzen zarenean, X denboraz, nire kasuan aste betez, kasik bizitza bere begietatik ikusten hasten zara. Hor egin behar dugu baita ere ariketa esaten genuna pareta eta distantzia hartu, eta ni beti ez dut lortzen. Beti ez dut lortzen. Eta horrez egiten du, nire motxila oraindik eta astunago egin behi.
Baina ez dut uste gaizki dagoenik hori ez da ere. Ez dut gauz txar bat bezala ere plantatu nahi, baina... Nik ulertzen dut zer esan nahi duzun, zaude pertsona horrekin aste guzia eta igual denbora gehiago ere bai. Eta mes gaiztoak eta ezin burutik kendu, eta baina nik uste dut ona dela hori, nire kasuan behintzat. Gaizki pasatzen duzu, baina, gerturatzen zara errealitate batera, niretzat ere bai, nik esaten dut, pasatzen dira migranteak eta zitu ikusten, ni ere bai. Baina lan honi esker, gauzak beste modu batera ikusten ditut, eta hitz potoloiek, arrazaskeria, xenofobia eta agertzen direna periodikoetan eta horrela, ikuste duzu pertsonak direla, izen abizenekin, umeekin, eta dagoenean horrela bestea, eta hasten denean eskuekin dardarka, eta hasten denean kontatzen nola gurutzatu duen itsasoa, eta ze pasa duen bidean, hor nik zut frontera hori kazetari elkarrizketatu pikutara doala, eta ona da, nik uste dut ona dela, bestela izango ginateke robotak. Nahi baita ere gustatzen zait, nire kasuan, jendea nola konturatzen denok garela zaurgarriak, ez da? Ze, adibide moduan jartzeko, brote psikotikoak. Ni neuk ere, eta nire inguruko jende askok, zen gai bat lotzen genuena drogen kontsumoarekin, edo eta beste gaixotasun mental batzuekin, nahasmendu bipolarra den bezala, eskizofrenia den bezala. Baina noski, nik gonbidatuari esaten didanean, zerk eragin zizkizun brote hauek, eta esaten didanean, lo falta eta estresak, jendeak kojonatu egiten da. Ze, batean konturatzen da, ostras. Ni naiz. Ni naiz, izan naiteke. Ez? Ze, momentu hondan agian ez, baina estresatuta dago naiz, da lo ere geizki egiten egon naiz. Eta, hori ere bada alderdi hon bat, ez? Danok humanizatzen gaituela. Danok humanizatzen gaitu. Bai, eta ikustea igualak garela, nahiko igualak garela. Parisen egon ginenean adibidez eta podcastean agertzen da, egon ginen udaletxeko plazan eta bertan elkartzen dira etxegabe dauden familiak, ez? Ume txikiekin, eta saiatzen dira elkarte batzutako kideak egun hortan leku bat bilatzen, ez dute ia inoiz lortzen denentzat lekua topatzea, eta zoritxarrez kanpindendetan lo egin behar dute zubien azpietan. Eta ikusten dituzunean aurrak Frozeneko kamisetakin eta jolasten muñeka batekin zure alaba bezala, edo kontatzen gizon batek zein den bere ametsa kamionero izatea, eta daka bere bilabeteko alaba jaio herria besoetan, ni egon naiteke hor, ez nago hor justo kilometro batzuk gorago jaio naizelako, baina bestela ni izan niteke. Bueno, horiek gure miseriak, Ainhoa. Zuk ere motxila badaukazu, Ainhoa, pentsatzen dut, zure motxilan ere beteko zenun zerbait, ez? Bai. Bueno, eta batez be konturatzia erreferenteak behar ditugula, eta igual horrelako historiak entzun da ez? Erreferenteak bilatza dituzu. Eta nik uste dut, ze garrantzitsua da hori jendia entzutea. Zer daukien esateko, batzutan geratzen gara gure historioan eta entzuten dituzu beste kasu asko eta askotan iguala, gerturatzen zaitu, kirol munduan dauen pertsona baten gana gerturatzen zara eta esatuzu, ostras, ez dugu zer ikusirik, baina zer ikusi dugu, iguala gara, eta arazo igualak ditugu, ez kasu honetan neria da harinaua, noski, baina batez be hori, faltan botatzen da, txaraz hitz egitea, eta entzutea, ez da entzuten, ez da asko entzuten. Gainera, podcast formatok ere badauka denbora muga bat, ez da, eta horrek ere, klaro, hainbat... Gurie bat ez guriak ordu erdi dauzke, eta hor bai faltan botatzen dutela, mesedez, ordu betekoa. Lasai hitz egin eta lasai entzun, eta batzutan ezin dugu, ez? Zuen bion kasuan adibidez nahiko nabaria da, ze, egia da, zure kasuan ez da luzea, pestaketa baduela eta hor banatuta dagoela kapituta, baina zuen kasuan da...
Nik beti ez dut errespetatu, Ja, nipez. Luzatu izan gara, bai. Baina, jo, ez dakit. Behintzat, badaukagu aukera gure mundu txiki hortatik, irratitik gure kasuan, irtetzeko, erritmo frenetiko hortatik urtetzeko, eta ez dakit, batxaraz kontatzeko zerbait. Bai. Existitu beharko litzateke podcast, bilera edo mai inguru moduko bat, ezta? Egindakoa komentatzeko gero. Bai, interesantia. Hori da, bai, metapodcasta. Ez da txarra, Bai, ez dakit beste galderarik dagoen hortik, argi hauekin ez dut ikusten. Bai, horratzean. Kaixo, arratsaldeon, badirudi podcastak ugaritu direla orain pandemiarekin, orain ja duela 2 urte, eskerrak, baina ezakit pentsatzen zuen normaltasunera bueltatzen garenean podcast formatuak jarraituko duen hainbeste arrakastakin edo ez dakit ze pasako da podcastekin. Nik uste baiet, mantenduko dela. Podcasten etorkizuna bihar da. Baina bai iruditzaka. Nik uste baietz, igual zautzut baita ere gainean, nire entzule bezala ohitura berdina azkan jendea, ez? Ni podcasta kotxean entzuten dut. Etxean igual ordenagailuen nagoenean ere bai, baina normalen kotxeko rutina bat bezala da. Orduan, ni pizten bat irratia eta bai, gaur faktoria ez dut nahi entzun, ez? Orduan, nik nahi deten entzun alizatea, bueno, hori interesgarria da, nik uste horregatik bakarrik bizirik segitzeko aukera asko ditula podcastak urte askoan. Bueno, eta beste lurraldetan pandemia gabe asko funtzionatu izan du. Justo guru igual kointzitu digu buma pandemiarekin, baino Inigok esan bezala nahieran izate horrek nik uste dut hori ja etorri dela gelditzeko. Bai, nahi dozunean entzu zeikelako, gurosuna, gainera hori aukeran dauketzu, eta batzutan bai pentsatzot, gehiegi ez daz, podcast asko daz, ez da? Baina, bueno, egia da gero, jo, ez dakit epe muga badauke, bukatzen da, eta beste bat sortzen da, eta batzutan nekatzen zara podcast batekin da, bueltatu ite zara gero, handik hilabete batzutara, eta ez dakit bizitza dauke, ez dakit, eta ondion gauza asko da zileko, eta euskeraz, zesanik ez, orduan, bai, nik uste baietz. Zuek podcastak egiten jarraitzeko intentzioa dizute? Esan binoen, usten badozkue, bai, baina, bueno, bestela be, bai, ingeike, ez dakit. Bai, zuen kasuan? Bai, bueno, korariakin segitzet, eta, jo, badazkat beste ideia batzuk, bai, igual, harinagoako. Ez dakit nola esan, baina, ez dakit, ni adibidez fikzioa egitea gustoko zitzaidan. Idatzi edo neure ahotsa jarri berdin zait, ni fikzioa gustoko zitzaidan egitea, eta inkluso gustatuko zitzaidan elkarrizketak egitea, baina ez dakit, bakizu, haurtzaroan inguruan. Ez dakit, hola, bai, zu aktorea zea, baina aktorea izate egitxe horretik zertzinean da, beti nahi zen izan, ez dakit, hola, elkarrezketak kotidiano batzuk, eta, bai, harinetik, eta bizka, zatik, bai, guztua jarrituko nuke, bai. Eta zuk baduzu proiekturik? Gu hortara dedikatzen gara. Ulumedian, momentuz ez, bai, eta zorionez baitugu proiektu asko, eta hortan galbitza. Beste galderarik? Ez? Bueno, nik atzoko Ileniak egindako galdera bat kopiatuko dut, nahiko ona iruditu zitzaidan, eta zen gomendatzea zuen podcasten kapituloren bat, edo ez baldin bat. Denak gomendatu nahi dituzuelako agian, edo anekdotaren bat azaldu, baina, bueno, ze kapitulo, ze tarte gomendatuko zenukete. Eta besteak ez du inor gehiago entzungo. Nik nire kasuan esango nuke denak entzun, osea, denak gomendatuko nituzke, 6 kapituluak, bakoitza daukalako bere gauza interesgarria, baino bat bakarrikan hartu behar baldima da, laugarren hartuko nuke, non
kontatzen dugun Idrissa Fofanaren historia, Parisen bizi den gizon batena, eta Atlantiko itsasoa gurutzatu zuen bere semearekin, eta kontatzen du nola izan zen bere bidaia, eta nola den gaur egun bere bizitza Parisen. Ez da hain idilikoa eta hain polita. Oso ongi, Inigo zure kasuan? Nei, asko gozatzen zait. Oso guztua nago orokorrean 12-ekin. 12 egin ditut, baina... Beitu, aukeratuko dut justu azkena, 12-garrena, den esan dut bere izena, Xabin Fernandez. Eta aukeratzen dut, bai, ez dakit, lehen denboraldi osa borobiltzen dulako, eta podcastan espirituare oso ondo laburbiltzen dulako, ez? Gauza hauek barruan denbora luze batez gordetzeak ze min egin dezaken, eta beste alde batetik, ze adierazkorra den, gaia berak duen tabua eta estigmarena, ez da? Baina gertatu zen moduagatik ere bai. Bere mezua jasko nun Instagrametik, esan ez, Korapila podcastaren entzulea naiz eta elkarrizketatua nahet izan. Eta nik jakin gabe zertzekan kontatzeko esan nion, bai, etorri. Bai, etorri. Eta, zian, bueno, e-mail bat bidaliko dizut, dena kontatzen, kontatu zidan dena, esan zidan Miramonen inoketzakiela, ni momentu hortan sekulako ardura sentitu nuen, zaila izan zen neuk ere barruan ematea hori 2 astez, bere izena arbelean zegoen, guk planina egiten dugu eta bere izena arbelean zegoen, eta zerrati dator, klaro, gaztean ez zegoen, eta ni isilik ez. Inkluso Miramonen, igual zurekin goizitu, eta badaki ez daki, eta nire barrutik ematen dana ez. Eta alako baten Xabin platoa sartzen danen, eta kontatzen duen, eta motxilako zaman neuk ere botatzen detanen, eske magikoa izan zen. Eta oso eskertuta nago emantzun aurrea pauso horrengatik. Ze opari bat izan zen elkarrezketa bi. Bai, egia da ikara, bai. Eta opari badak kapitulua, entzutea benetan oso ona da. Oso polita da. Bai. Baina beste 11ak ere entzun. La promozio. Bai, eta... Ni pixkatu moretik jugonaz. Zukaina 3 denboraldi. Bai, eta memoria txarra, orduan. Ez dakit. Akordatu naz, Aitziber Garmendiakin. Oso ondo pasau ginen adinaren zamari buruz, gainera, berak zaten adinaren zama, baina zenbat urte dauzkenik, eta, katxondeo pixkatuki ginen. Eta, bai, horretzapen polita ditut. Eta beste bat, ondion ez dana emititu azkena da, denboraldiko azkena, martxoaren 22an estrenatuko dana, Ana Goitiakin lodifobiari buruz. Eta luzatu inginen, orduen, baina benetan izan zen zoragarria Ana entzutea, gai oso garrantzitsuari buruz. Orduan bai, hori gomendatuko tondion ez dana estrenatu, baina laiztar. Bai, behitxu, bai, oso interesgarria izan zen. Bai. Bueno, beste inork galderarik ez badu. Bai? Oso ondo. Ez dakit nago ikusitan. Ja. Baixo bilena. Justo enterantzen, aste betela nau. Aste betela nua. Eta esan zurtan zure gana zoia. Bai, afatzarleon. Bai, ni galdera bat. Asiziatela hitz egiten gai kotidionei buruz eta hola, zoek agiaz noiz baitz pentsatu zua hitz egitea kuadrillei buruz? Zo interesgarria da. Kuadrillei buruz? Bai. Beitu, justu guk ez, baino arpa jotzen podcast berrian, Mirari Martiaren eta Idoia Torregarai umore gilenan, indute kapitulo bat kuadrillan inguruan, eta aste honetan estrenatu da ez, hori da, bai. Así que gomendatzen dizut. Vale, eskerrik asko, Hemen gauz talde bat justo ere ingenuna saio bat horren inguruan gaztion artean, eta gauza interesantiak atera zian, eta kuriosia da, txik. Dukitza egin ginen harremanei buruz, olaien ziartekin, eta bai aipatu zen kuadrillan kontuaz, Euskal Herrian kuadrillismoa bada, eta bai, interesgarria da, baina igual kuadrilla bera hartzea gai bezala, oso interesgarria da. Bale, eskerrik asko. Bai.
besterik? Beste galderarik? Bueno, orduan agur esaten joango gara. Plazer bat, izan da zuekin hemen hizketan aritzea. Azkenean, zuen podcastak entzuten ditugu, baina horren atzean dagoen mami guzti hori gertutik ezagutzea, marabila bada. Beraz, mila esker zuen esperientziak gurekin elkarbanatzagatik. Gero, gogoratuko dizuet Parentesi Festivala ez dela gaur amaitzen, bihar ere goizez eta arratsaldez programazio oso potentea datorrela. Bihar hemen bertan, 12 podcastaren etorkizunaren azterketari buruz arituko dira hizketan Jorge Carrion, Ekos podcastekoa, Inés Hernán eta Nerea López de las Heras ere egongo dira, Saldremos Mejoresetik, eta Unu Mediatik Oier Arantzabal etorriko da. Eta, moderatzailea, Maialen Marziol izango da. Ondoren, Bazkaldu, eta arratsaldeko 7 feminismoak eta anistasunari buruz hitz egingo dugu hemen. No hay negros en el Tíbet, podcasteko Frank T. egongo da. Eta, orain Onda saria irabazi duen Arseniko Kabiarreko Beatriz Serrano eta Guillermo Alonso egongo dira. Eta moderatzailea Leire Palacios izango da. Beraz, mila esker zuei ere bertara gerturatzagatik. Gero ere nahi baldin baduzut ere maira gerturatu eta guri galdera gehiago egin, lasai etorri, eta hori selfieak, ez da? Selfieak. Eta hori, bihar ikusten gara orduan 12 hementxe. Mila esker. Eta azkenean. Mila esker zuei.